Baxa, Jan, zuk ez zuzu lagunik, bakarrik bizi zara? Ez, ez, lagun haunitz ditut, jakina. Onatx nire kuadrilla. Sorgin hauek infernuko errotaren inguruan ibiltzen dira. Izaki erradloi hauek gentilak dira, ni bezala. Ezagunena olentzero da. Lamiak xorroxin urjauzian bizi dira. Tartalo erraldoi begi bakarra da. Hemen galtxagorriak daude, iratxo bihurriak. Zenbat lagun dituzun, Baxa Jaun. Baina, oniken ez duge guzkilore aurkitu, eh? Ara! Hori seinale bat izan daiteke.